Ez dut sinesten oraindikan oso pozik, lan guztiaren emaitza, hemen jende guztiarekin, ez dakit, etxan bezala sentitu naiz, eta oso pozik benetan. Azken unera arte gainera ez da erabaki. Bai, justu bili gara biak, gaina Martin Ondenetzako, ez dakit, nire idolautako bat izan da, betianik, txikitatik egon naiz berarekin, eta bere lasterketa guztia jarraitzen, eta orain hemen berarekin egotea, eta bere aurrean egotea gutxi nentzako guztia da. Amaitu denean eta zure izena agertu denean, amorru biziz ospatu duzu. Bai, guztiz, gaina 4 metrotara bazegoen hor nire talde guztia, nire lagunak, Ofranekin egon naiz, baita Aitarekin, ama etxeitikan baita, oso pozik. Konta eguzu pixka bat nola bizi izan duzunzuk lasterketa barrutik? Ez dakit egia esan da, ez dakit nola joan den, ez dakit teknikoki nola irten da, ez dakit egia esan da, ez dakit ideiarik. Bai finalerdian eta finalean, estutasuna egonda bi probatan, baina bietan garaile, alde hortatik ere pozik. Bai, guztiz, zan da nahiko enmoraldi oso politan niretzako, sentitu naiz, kompetentzia guztietan egon naizela maila oso honan, eta men egotea Kikerekin baita finalean, ez daka prezioa niretzako. Gainera zure marka pertsonala ere hobetu duzu. Bai, marka ia esan da berdin zait, hemen txapelketetan egin behar dana da postua irabazi, eta hola izan da niretzako. Ez dakit, favorito gisa etortzeak presio moduko bat sortu dizun? Bai, guztiz. Zan nahiko zailan, niretzako, batez ere, gaurko gunean nahiko zaila izan da, nire gainean zegoen presio guzti hori gestionatzeko, baina gaur egon da baita nire entrenatzailea, baita nire lagunak, eta pozik alderretatik. Ez dakit horrelako momentuetan nervioak eta izaten dituzun edo nola gestionatzen duzun horrelako momentu bat? Bai, oso tipo urduria naiz, igual kanpotikan ez da somatzen, baina oso tipo urduria naiz, eta zaila izan da gaur, urduritasun guzti hori gestionatzea. Denboraldiaren emaitza zeuk esan duzu, ikaragarria dela, orain datorrenari begira, ez dakit, lehenengo hau asimilatu eta gero pentsatu edo jada buruan duzun zer egin behar duzun? Ez dakit, orain, seri barko gara, Franekin, baita, talde guztiarekin, pixkat baloratzeko zer egin behar dugun urrengo aste hauetan, eta baloratzea. Orain bihar domina hori kolkoratuko dizute, ez dakit noizbaiten pentsatu duzun horrelako une batean nola izan daitekeen, ez? Urria kolkoratzea? Ez dakit, momentu hauetan ez dakit, oso pozik nago, ez dute benetan sinesten gertatutakoa, baina sinistu beharko. Gaur pentsatzen dut lo egitea egian kosta egingo dela, ez? Bai, ziur oso zaila izango dela, loiteko.